Bosgarren printzipioarekin sartuko gara, hezkuntza kooperatiboa, eta bainatek aipatu du, eta Gotzon ere, gure bazkideak eta gure jendea formatu behar dugula, ez? Sortu behar dugula pertsona kooperatibo barria, ez? Pertsona barriak. Eta hori zelan sortu eredu hori, ez? Hori hezkuntzaren bitartez sortzen da, ez? Zelan indartu balio kooperatiboak, hezkuntzaren bitartez. Eta horretarako daukagu Mano Horrekotzea, eta berak azalduko digu, zelan bultzatzen den kooperatibismoaren formakuntza basuekin, Mano, bai? Eguerdion guztioi, eskerrik asko Gezkiri eta guri aukera hau emateagitik. Nik azalduko dizuet batez be gure ikasleekin egiten dugu lana. Ikasleekin egiten dugun, egiten ari garen etorkizun apasionante horren bide hori azalduko dut. Azken baten, ikastolok antolatu gara kooperatiba erara, baina gure xedea hezkuntza da. Beraz, hezkuntzatik ze bide egiten dugu kooperatiba bide hori elikatzeko. Benetan sinisten badugu mundu honetan, ekonomia sozialen inguruan eta kooperatibismoaren inguruan, ezta? Beraz, hor kokatuko nik gaurko interbentzioa, laburra eta idea nagusi batekin, ezta? Ikaslea, kooperatibismo horren barruan, ikaslearen gainean hori balore edukatibo bihurtzea. Beraz, kooperatibismoa, dimensio soziala, balore edukatibo bihurtzea, hor dago nik uste dut, paradigma bezala, aldaketa nagusienekin beharko gendukena. Eta lehenengo diapositibo honetan da, ze ikasle mota nahi dugu. Beñatelen aipatu du guk nahi dugula ikasle eragile bat sortu, baina ikasle eragile hori zelan sortzen da. Batean ez da posible. Lan asko egiten da ere individualean, irakasle on askorekin, etxeetan eta bar. Baina sistema bezala, ze sistema eraiki behar dugu guk sortzeko bide hori. Dalenoan galdera ideologiko bat da. Ze ikasle mota nahi dugu guk sortu, landu, ezi. Bai? Gure komunitatean ikastola konkretu baten, zein da gure ikaslearen profil aldetik, zeintzuk dira landu nahi ditugun dimentzioak. Eta autu bat da, autu ideologiko bat da, hau ez da zientzia, hau erabaki bat da. Bere garantzi guztiarekin, erabaki bat da. Gero, erabaki hortako dimentsio desberdinak, zientziaren laguntzaz, pedagogiaren laguntzaz egingo ditugu garatu. Baina lehenagokoa da dimentsio ideologiko bat, ez partiduen gaineko dimentsio bat. Baiz eta guk, gure komunitateak, gure ikastolak herri honetan, ze ikasle mota nahi du ezi. Bai? Beraz, ikastolen elkartetik egin duguna da horrelako profil orokor bat, bere dimensio desberdinekin, eta bultzatzen dugu ikastola bakoitzak guzti hori hartu eta bere egitea bere kontestuan. Bai? Beraz, hori da pausurik importanteena. Ze ikasle mota, nahi badugu ikasle eragile bihurtu ze dimensiorekin egin behar dugun, eta hori guztira adostu komunitateko guztiekin. Bai irakasleekin, bai ez irakasleekin, bai ikasleak adin nagusiekin, da bereziki gurasoekin baita ere. Da hor dago klabea. Da horrela egiten dugun neurrian, ez dugu izango irakasle baten edo beste batena dela, etapa batena edo beste batena dela, baitzik eta izango dugu ikastola osoarena dela ekarpena izan behar den bezala. Askotan ohikoa da, ez da, 18 urteko ikasleentzako batxilergoak egiten duela ekarpen nagusiena. Ez, nagusiena ez txikiena. Batxilergoak egiten du bere ekarpena, DBH egiten du berea, lehen hezkuntzak egiten du berea, eta aurre hezkuntzak egiten du berea. Eta bata bestean segitan datoz, eta bata bestearekin indartu eta batu egin behar da. Bueno, funtziozko printzipio kooperatiboak horrela laburu ditut, lau bezala hartu ditut nire diskursorako, ez da? Persona, demokrazia, enpresa eta lurralderekiko lotura. Gure profiletik, gure ikastolen profiletik, egin dudana da lotura bat, persona ikuspegi hori, ikastolen irtera profilaren norbere buruarekiko konfiantza duna lotzen dut, demokraziaren printzipio hori lankidetzan ikaskidea eta jokabide etiko dunarekin lotzen dut, enpresa planteamentua lotzen dut ekintzaile gogotatzuarena, eta lurraldearekiko lotura lotzen dut euskaldun konprometitua, bai kulturarekin, bai naturarekin, azken baten testuinguru osoarekin. Beraz, importante konsideratzen dugu, printzipio kooperatiboak lotzea eta ezaugarratzea gure
irtera profilarekin, gure ikaslearen irtera profilarekin. Beti ere, hemen ipitzen duena da ikastola elkarteak hartu duena marko bezala, eta bultzatzen dugu ikastola bakotxak hori gero berak lantzea eta bere egitea, bere testu inguruan, bere inguruan eta bere komunitatearen barruan. Kooperatibismoa, kooperatibagintza, lantzeko aukerak nagusiki bi daude. Batetik, kurrikulumen barruan, eta bestalde betik, kurrikularen kanpotik edo bere osagarritasunetik, ez da? Kurrikulumen barruan, eta bereziki garrantzia eman nahi diot ikasmaterialgintzari. Ikasmaterialgintza da baliabide bat, era konkurtu baten urte desberdinak eta irakasle desberdinekin sistema bezala lan egiteko. Guk egiten dugu proposamen bat, kasu honetan, lantzen ari garena da eki proiektua, bai DBH-en da bai lehen hezkuntzan, baina plantamentuaren baliotaz nahi dizuet adierazi eta garrantzi emon. Ikasmateriagintzaren bitartez, heltzen gara toki guztietara, heltzen gara belaunaldi guztietara, heltzen gara azken baten ikasle guztietara eta irakasle guztietara. Da garrantzi hori izugarria da. Ze bestela oso zaila litzake heltzea era gure bada sistematiko baten aspektu guztietara. Landu daiteke, dondo dago, da hori ekintza guztiak dira egokiak, baina kurrikulumen garapenarekin bitartez eta ikasmateriagintzan bitartez lortzen dugu hori heltzea belaunaldi osoetara urtez urte. Eta horren barruan, guk eki proiektuaren barruan, ikasmateriagintzan beraz, lantzen ditugu bi aspektu nagusi. Bata da balore kooperatiboak, eta beste baltetik da kooperatiba bera egitura bezala. Bai? Onura sozial bezala, ekonomia sozialeko aspektu importante bezala. Eta kurrikulumaren osogarritasunetik ere landu dezakegu, aisia esparruan egin daiteken gauz askorekin, danik adibide batzuk emango ditut hemen. Bueno, hemen bereziki DBH-ko adibide batzuk erabiliko ditut, guk eki proiektuan lantzen dugu bai DBH-en da bai lehen hezkuntzan, eta balore eta egitura kooperatiboak lantzen ditugu, ezta? Eta bai irakasleekin eta bai ikasleekin. Hemen adibide batzuk ipiniko ditut, esateko saltzen nabilena, esaten nabilena ez da lakea, esaten nabilena da daukaguna, hobegarria dena, bai, bide bat irekitzen ari gara, hobegarria da, apalki esan behar dugu, hobetu daiteke dena, baina hau, ikusiko dugun hau, egiten ari garena da. Eta hemen ikusiko dituzuen adibideak dira, adibide errealak, gizarte arloan DBH Irun lantzen ditugun irakaslei begira jartzen ditugun bai balore kooperatiben bitartez, bereziki elkarrekin bizi dorti superatzen duen lan egiteko modua gaitik, ez dakit asko ikusiko duzuen, bueno, gero proiezioak ikuko dituzue eta zabaltzeko modu egongo da, eta baita be egitura aldetik kooperatiba egitura bera zela landu daitekeen da ze aspektu dituen funtsezkoak direnak DBH-en lantzeko. Egiten dut, berizketa bat egingo dut, batetik DBH-en kultura kooperatiboarekin egiten dugu lan, eta batxilergoan bereziki kooperatiba beraren lanketarekin sartuko gara. Geroxoago azalduko dut hori. Hau da, beste evidentzia bat, gizarte arloan da DBH-en, ikasleekin, hau da ikasle materiala, beste izan den bezala irakaslentzako materiala, hau da ikasleen materiala, nola lantzen dugun kooperatibako egitura hori, zela lantzen dugun adibide desberdinekin, enoa asko luzatzen, hor dago, eta ikustuko aukera izango duzue, beste aukera bat dago. Eta aukera bi hauek, bai ikaslei begirakoak eta bai irakaslei begirakoa, osotzen dugu, dosotu nahi dugu, eta hobetu nahi dugu, formazio espezifiko batekin. Irakasleen gainean, ikaskuntza kooperatiboaren bitartez egin nahi dugun, egiten ari garen, baina gehiago zabaldu behar dugun, eta urte askotarako izan beharko luken, kooperatibismoaren ganeko, balore kooperatiboen gaineko, dori hezkuntzatik zen landu dezakegun formazio espezifiko baten bitartez. Era berean aipatu du lehen, kurrikulumetik ez hasik, aiziatik ere lantzeko aukera daukagula, ezta? Hemen, bereziki, ipitzen dut adibide bat, Elorrion lantzen ari garen adibide bat, konkretuki DBH-en ikasleen kooperatibo bat sortu dute, kooperatiba ez formal bat, evidenteki, eta zerekin batekin, gelako espazio bat, espazio komun bat, zelan antolatzen duten beraiek txintxirri ikastolan. Hemen daude estrakto bat, ze estatutu dauden, estrakto txikitxo bat da, ikasle begirakoa, pentsau, 15 urteko ikasleekin hori egiten da, eta hor estratu bat, estratu erreal bat, beregite esaten nabilena da, ez da intentzio bat, baizik eta errealitate bat nabila saltzen. Hobegarria dena, asko hobetu behar duguna, baina lantzen ari garena, ez da?
Eta batxilergoan. Batxilergoan bereziki beraz kultura eta balore kooperatibotek DBH-en eta lehen hezkuntza lantzetik, batxilergoan nahi duguna landu da gehiago ja horrekin jarraitu, baina bereziki egituraren gaineko bidea landu nahi dugu. Bat, hau konkretuki hemen ikusten ari garena eta direzten nabilena da, batxilergoan erronka bitartez kooperatibigintza zena landu ikusten duguna, bai, enoa galsartzen, dimensio kurikularra ikusten oso komplexua da eta beratza da, bakarrik idea, eta bereziki, da honekin aporka-aporka nahi dute joan amaitzen, bereziki momentu honetan ari gara lantzen, bai gure partetik eta bai teknikarekin batxilergorako guk eta teknikaren bitartez lanbide heziketarako, ari gara ekonomia sozialari buruzko unidade bat lantzen ari gara. 3 urteko lanketa bat da, urte bat ja amaituta daukogu, 2. urtean sartuko gara oraintxe irailetik aurrera, eta 3. urtean urrungo ikastuten egingo genduke. Honen helburu izango litzateke, egindako urtean helburua izan apurbet relato bat, testu inguratze bat egitea ekonomia sozialaren inguruan dor barruan kooperatibigintza adin honetako, etapa honetako ikaslei begira, bai batxilergoan eta bai lanbide heziketan, urrungo ikastuten landuko duguna da ja unidade bera landuko dugu, eta 3. urtetean, behiratzen baduzu ja urteetako sekuentzia hori, 3. urtetean landuko gonduna da ja, 3. urtean horren gelaratzea, horren komunikazioa. Aspektu guztioi beraz, garrantzia ematen dugu batxilergoan hori lantzea, ikasle kooperatibatxoak sortzea, beti era ez formalean, era formalago, lanbide heziketan ja formalen ere bai, ze da etapa terminal bat, bai, batxilergoa za terminala, gero joango di lanbide heziketara unibertsitate doazen tokira, eta hori neko genduke, lantzen ari garen proiektu bata, ekonomia sozialeko zuzendaritzarekin, jaurlaritzako zuzendaritzarekin, eta printzipioz oso gustora gaude, eta beraz, aurtengo urtean ja kuku dugu ja unidade eskuetan, durrungo urtean, nahi duten zenturekin, ja gelara eramateko aukera guztia aukuko genduke. Eta guzti honekin hitz egin da, eta dagokionarentzat galdera bat ipizten du mahai gainean. Ikasle kooperatiben erroldarik izatea posible alda. Errolda ez formala, hori badago, bai? Baina gure ikasleak hainbat lan egiten dutenean, elorriokoak eta segidan sortuko direnak, seriedade aldetik, gure bada kultura aldetik, administrazioak auki aldu gure bada begirunerik horrelako errolda bat sortzeko, ikasle horientzako, jakine direla, ikasturte bateko kooperatiba direla, bateko bikoak, posible da hori, uste dugu posible dela, eta horrek seriedade aldetik, iraunkortasun aldetik, asko lagunduko luke gure ikasleak lanketa hortan sartzerakoan, bide hori ikusiz, emaitza hobeak lortu ahal izateko. Eta besterik ez, eskerrik asko, da nahi duzun arte.